kolore bereko alfilen amaierak. Zenturiniren araua. Alfil eta peoi alfiaren aurkako amaieratan, zenturiniren araua garrantzizkoena da. Errege defendatzailea peoiaren aurrean seguro kokatzen ez bada. Diagraman ikusten den bezala, errege defendatzailea peoia eraso eta G6 karratua defendatzen du. Alfilak diagonala oztopa ez dezan. Bi oztopak eta diagonaletan alfil defendatzaileak laukarratu baditu, orduan berdinketa da, bestela aldesendoak irabazten du. Posizio hau berdinketa izango da. Bi diagonalak hiru karratu baino gehiago dute eta ikus dezagun. Alfila C4. Alfila E8, alfila F7, alfila B5, alfila G6, alfila C4 eta zuriak ezin dute aurrera egin, beraz berdinketa. Taimanov, Fischer partidan beltzak ederki defendatu zuten. Errege E4, alfila D4, alfila C5, errege C5. Ardatza, erregea atzetik peoia erasotu behar duela da. Errege D3, errege C6, errege C4, alfila B6, alfila F4, alfila A7, alfila C7 eta berdinketa sinatu zen. Beste posizio hau, zenturinik 1846. Urtean aztertu zuen. Zuriak irabizi dezakete, baina zaila da. Alfila H4. Errege B6, alfila A6 xake, errege A6, alfila C5, alfila G3, alfila E7, errege B6, alfila xake, errege oposaketa egiten du, eta orain zuriak alfila mugitu behar dela probestu dezakete, alfila H4. Ikusi ezin dala harrapatu, alfila H2. Alfila F2, errege B5, alfila A7, errege C6, alfila B8, alfila G1, alfila E5, alfila A7, alfila D4, alfila harrapatzen da eta peoia beste aldera iristen da partida irabaziz. Fischer-Keres partida honetan zuriak gazteluaren akastutako peoiarekin ere irabazten dute. Alfila G4, alfila C4, F5, alfila F7, alfila H5, alfila C4, alfila xake, errege G8, F6, eta beltzak errenditu ziran, errege zuria E7 karratura joaten denean partida irabaziko duelako.